Voz de Euskadi, zer egin gara, Euskaldunon egunkaria, berria, argia, Euskadi Irratia, ETB, Euskal Herria Irratia, non ez zara aritu? Bueno, geratzen dira batzuk, ni aritu ez naizenak, eta batez ere geratzen dira batzuk, irekita zeren, eta esan dituzun hasierako behintzat denak amaituta itxita daude. Eta batzuetan esan dezaket daukadala horre gaizto xamarra eta da azkeneko alean idatzi izana. Hau da lurperatzailearen konplejua, horrelako zerbait. Horrelako zerbait ere. Ederki ezagutzen duzu, Euskal komunikabideen mundu hori, nola da ikuste dituzu indarorekak horren barruan? Bueno, nik usten dut aldaketa aro batean gaudela, eta orduan aldaketa horrek daukan saiez teknologikoak agintzen duela. Garai baten erraldoiak zirena, gaur egun, ez dakit erraldoiak diren, baina behintzat jota ikusten ditu prentsa idatziaren krisian, ikusten dut euka ezina dela papera hor geratuko da, papergileak ere izan ginen, garai batean, baina horre etorkizunik ez dagoela. Aldiz, da sortzen mundu berri bat digitalean, eta orduan hori baso bat da. Zahar xamarra garen hori, arrotza egiten zaiguna, ez dakit batzutan basajaunaren bildur ere izaten gara, edabide digitaletara urrutzen garenean, baina tira. Hildo editorialei dagokienez, nola dakusazu kontua? Bueno, diruak agindu du hor beti, baina esan behar da, segurazki, baso berri honetan, digitalen baso berri honetan, diruak behar bada lehen baino gutxiago balio duela. Eta orduan, lehia orekatuagoa edo behintzat erreziagoa dagoela garai batean, lehia erruki gabea izan da, oianeko legea lehoiek zeratzen zuten, eta kontra jartzen zana, ikusi besterik ez dago, nun amaitu den, ez? Beraz, alde horretatik, optimismo puntu baterako ere badago. Gero beste kontu badago. Garai bateko edabideak hurbilekoak ziren. Gaur, zer da hurbila edo zer da urrutikoa. Baina osasun egoera, ez dakit, Madrilekin edo Parisekin alderatuta, nola dakusazu Euskal Herrian? Nik berizkuntza bat egingo nuke, edabide historikoak gazteleraz egin direnak, usten dut, lehia globala galtzen ari direla. Eta aldiz, euskarazkoak hemengoa bakarrik izaki, ez dira lehia galtzen ari, daukaten arazoa izan daiteke, ez dakit, garaiari ez eustea. Eta gero, finantziazio formulak eta gero eta problematikoagoak dira. Informazioa eta komunikazioa handi batean publizitatearen menpe egon da, eta gaur egun publizitatea aldendu egin da edabideetatik, bere mundua dauka, eta orduan hori zeratu gara dago. Fideltu daitezke ikus entzule irakurleak beste modu batera, nik iruipena daukat hori oso zaila zela. Eta hor, behar bada, hasierako kasillara itzultzen ari gara. Euskerazko lehenengo edabideak bizi izan behar zuten ekarpen militante edo zera batetik askotan dirutxo bat ematea besterik etzana, baina horrek iraunarazi zien hainbati. Crowdfundinga guk asmatu genuela, alegia. Horrelako zerbait, ez genion horrela deitzen, baina, kasuna biltza, izan ziteke, beste modu batean esan da. Euskadi Irratian egiten ari gara elkarrezketa, hain justu Euskadi Irratian, astean zenbat, 3 lautan hasi zarelako analisi egiten nazioartekoa. Munduak agintzen du hor, berriak dauden neurrian, nazioarteko berriak egunero daude ez, baina, ez dakit, merezimendu pitin bateko berriak daudenean komentatzea. Eta egunean berean, adosten duzue? Bai, egunean berean, ez, orderte balenago ere. Goizean goiz aritzen zara? Goiz zeri deitzen diozu. Goizeko 7etan entzun izan zaitut, edo 7:00 edo zordutan da. Neu ere goizean goiz nabil, Edabideetan dabilena goiz ibili behar du beti. Hori garai baten esatezan egunkariek salmenta nagusiak, goizeko 6ak eta 8ak artean izaten zutela, eta horregatik egon bertzen nun kioskoan, egon bertzen nun orduan. Orduan berandu bukatzen genuen. Orain ordea, irratietan, esate baterako, nik usten dut ordu sasoikoak direla, goizeko lehen orduak. Eta horiei erantzun egin bat zaila. Baina kontua da, egunean berean eragakitzen baduzu eta 7:00 edo 8:00 ari bazara da zure iritzia edo zure analisia ireratzen, zein ordutan hitzartzen duzue? Esate izut, orduetik bat edo ordu bete lehenago. Orain, esan behar da, bezperatik ere badakizu gutxi gora bera zer etorri daiteke.
Alazta guztiz ere, momentu batzutan, noski, ezusteko bat gertatzen da, ezusteko handi bat, eta horri erantzuna eman bat. Eta bazatoz, gainera. Esan dute, etxetik egin zenezakeen, baina badakit estudiora zatozela. Esan didate, hori zuk gainera eskaini duzula, plus bezala. Bai, eta gainera nahiago dut. Hau da, zuzeneko elkarreragin hori ez da etxetik lortzen. Etxetik sartzen tezke, eta hartu dezakezu, eta ju bat, normaltasunez aritzeko, baina solaskide aurrez aurre eukitzeak beste tonua. Eta kontuz, nik usten dut entzule guziak konturatu egiten direla. Beste kontua da, askoa jola zaien, ala ez, baina beste produktu bat ateratzen. Aipatzen zenuen, bapatean ateratzen direla albisteak, eta hori aurre egin behar, eta analisia, ni beti txunditu izan nau, nola kontrolatzen duzun munduko edozein bazter, Euskal Herria Irratian egin izan dugu, kolaboratu izan duzu urteetan, eta egin izan dugu joko bat edo jolas bat, herrialde bat bota, eta zun botelazterrean, laupabost esalditan esan zertan den egoera politikoa. Eginen dugu, prest zaude, bai, ondo edo gaizki egin liteke, baina horrela izan behar du, bertsolari izen behar du. Mongolia. Mongolian, Mongoliarekin gainean, gurbiltasun badaukat, zeren eta... Enbusu badaukat propioa, ez? Ez, daukat, auzoan kafea ateratzen dirana Mongoliakoa da, eta gaineaz kafetegian dauka Gingis-Khan edo Gengis-Khanen erloju bat. Ez, baina Mongolia garai oso zailak bizitzen ari da. Ez egonkortasun politikoa handia dago, baina gero dago gauza bat izugarria dena. Hiriburua, Blanbator, garai batean, nomaden biltegi edo topaleku bat besterik etzan. Gaur egun bihurtu da herrialde osoaren erdia baino gehiago bizitzen den lekua politika egintza handago eta azkeneko urte hauetan gorabera handiak gertatzen ari dira. Nik usten dut aldameneko bi erraldoiek eusten diotela, baina problematikoa da Mongoliako egoera. Bolikosta. Hori albiste izan dugu, zorien ez azkeneko hilabete urtebete hauetan ez da gertu, baina gerra zibil batez bi bizi izan ditu Bolikostak, eta gaur egun ematen du hori politikaren bidetara zeratu da. Azkeneko albiste ziren, Lauren Gbagbo presidente ohia eta gerra zibileko protagonistetako bat, errugabe zeratu zuen nazioarteko auzitegiak, agakoak, eta horre ematen du, baina horre ere etorkizuna, Afrikako leku gehienetan bezala, Afrika oroar da problema handi bat. Txundigarria, berri ziot. Memoria horrekin, memoria hori, okerez banaiz etxetik datorkizu, behin kontatu zenidan, amak bailarako mugimendu demografiko guzia kontrolatzen zituela, erroldaia osoki, informazio iturri bakartzat erabilita, Diario Baskoko Ileta Horrak eta Jaiotzak, ez? Ileta Horrak, egia da, segurazki, memoriaren parte bat genetikoa izango da, eta nire kasuan suerte pizka bat izan dut, zeren eta bi adarrak dira nahiko memoriatsuak, baina amarena aparta da, orain dela gutxi hiltzen, eta azkenetan ere oraindik memoriaria izugarria zuen, bere munduan. Eta bere mundua zen, hori, testu inguru hortakoa, eta bere informazio iturria, hori bai, eskelak ziren. Eskelak aztertu, ez disekzionatu egiten zituen zera. Ageri baitira, zenide guzia, zerrendaturik, eta nordabien norekin, eta... Eta nongoa izangotan, eta hau eskondu... Hori guzia gurutzatu behar da, esan dute... Bai, trebetasun oso berezia zuen, nik haren erdia ere ez daukat, hori garbi. Baina, berari erantzutezion berak zuen beharrerako, eta niri batzutan laguntzen dit. Memoria horrekin eskolan ongi moldatuko zinen, ikasle ona izanen zinen? Ona ez saiatua ez nitzelako. Eta gero segurazki gauza askori heltzeko joera dualako. Jakin mina bai, eta orduan, horrek bera kontrolatzez palima dezu eramaten zaitun gauza xelebre pila bat ezertarako behar edo balio ez dutenak zeratzea. Ez nintzen ikasle txarra, nota honak ateratzen dituen, baina, irakasle guztiek esango zizuten, alparra nitzela. Dena dela, hor 15 urterekin,
nola zen? Sakramentinoak, hori da, Sakramentinoen Tolosako ikastetxetik bota zintuzten. Bueno, joateko gomendioa egin zidaten. Atea erakutsi zizuten, ez? Beira, hemen atea. Eta gainera esan zidaten gauza bat, behintzat, eta importantea zena, eta ez naukala bokaziorik. Hori nik ere ja deskubritua nuen. Politikaroko, izan ere saltza politikoengatik izan zen, okerezpa naiz? Garai komplikatu izan zen Sakramentinoak, politikoki oso engaiatuta zeuden, esan behar da, Ari gara, 70ko hamarkadaren hasieraz. Lehenagotik. Nik 70ko hamarkadaren bigarren zati guztia, hori eta ustetik 70 egin nuen ikastetxe hartan, mutikoan itzenetik, 9 urterekin zatu nintzen, eta 15 atera. Ordurako, bertan, bai apaizen artean, eta bai ikasleen artean, movimentu politiko bizia zegoen. Ni politikan hasi nintzen. Familia zen. 15 edo lehenago? Lehenago. Zenbatekin? 13 nik mutiko pistarekin lehenengo lanak 13 egingo nik. Eta ordurako emekan edo hori gero? Ez, hori geroztikoa zen. Orduan ezkeneek iguntzen ninentzako lan egiten genuen. Guk hori mutiko pistari eragin egiten genion, eta zehatzen genion, eta saltzen genuen. Oso ondo ezkenekin saltza zartzen. Baina, jakin badakit, alderdiaren aginduz, ikasketak utzi eta lanean hasi zinela, lankile mugimendua lehentasuna zelako. Bai, epoka horretan gainera, nik usten dut agindu beharrik ere ez genukala, pentsatzen genuen hori horrela zala. Horrek bazituen bere tekinak, langile movimentuak momentu hartan, bazaukan giroa, falta zitzaion, nolabait... Kafeko grebetako garaia eta... Kafeko greba kanpotik zeratu nituen propaganda aparatuarekin. Oraindik ikaslean nintzela. Ikasle nintzen azkeneko urtean, behazingo institutuan. Ingurumari horretan sartu zintuzten espetxean, ez da? Lanean hasitan nengoela, erorketa bat izan zen, ez nintzen jabetu behar zen garaian eta momentuan, eta atxiletu egin ninduten, nahi zuzen ere, lantegira sartzean nindoala. Gauza gainera ez ziren ondo zeratu, zeren eta miaketan, gauza batzuk gauzitzu zituzten, eta zera, 3 hilabete egin nituen kartzelan, egurra eramateaz gain, eta zean, baina nola edo ala itxi genuen erorketa hura, eta hori, gero, 18 urte berriak nituela. Hor, txiki eta egita frapekoak hil zituzten, eta sasoi horretan bizi izan omen zenituen zure bizitzako abenturarik handienak. Baten bat kontatzerik, ez dakitola labur bilduz? Batzuk kontatzea, nik kartzelatik 74ean atera nintzenean, berriro 10 itzuli nintzen lehengo lanera, hau da, propaganda aparatua zarturatzera, eta, 75ean, jau da berrian, familiaren beste adar batean atxiloketan larri batzuk izan genituen, etarekin zirkuntzia zutenak eta zeran, alazta guztiz ere neurean jarraitzen nuen, hau da, mutiko pistari eragiten eta zeran, eta gero eszepzio egoera etorri zen, eszepzio egoeran geundela orduan egin behar zen, nik gogoan dut, lanean ari ginela, mutiko pistarekin, eta gehioke lanean ari ginela, Guardia Zibila presentatu zitzaigun etxeko atarian, basareko atarian, eta ara nun esan dut, ostras, hemen erori gaitu berriro zeran, eta ies egiteko preparatu eta zean, baina ez zetozen hartara, nunbait agindu zien, inguruko baserri guztiak zeratzea, eta gurekin zigarro bat errezuten, solas gozoan, eta, etzen gehiago gertatu, eta horrelako eskapadak egin genitun hainbat, epoka gogorra izan zen, gainera, gertakare larriak izan zitezken, zeren eta zein horria botatzen edo zeratzen zeratu ezkero, tiro egiten zituz. Baina ez dut alarri gehiagotan ibili zinen, izan ere, handi gutxira heldu zen PSOE gal sortu zuen, PSOeko gobernuak, iritsi zen Espainiako gobernura, erran nahi baita. Gal sortu zuten, eta galen trapuzikinak aireratzen lehenetakoak izan zineten zuek, edo izan zinen zu. Suerte izan genuen, Amedoren ibilerak ezagutu genituen, lehenengoak izan genela, esan genezake, bat ere gezurrik esan gabe. Nik Amedo, 1986ko urtarril otsailean ezagutu nuen,
banekien ordurako zertan ari zen, banekien, nola esateko, galen burua edo galen buruetako bat zela, eta... Ezagutu zenula diozulari, pertsonalki edo nola? Bai, bueno, hau da, Amedok niri bezarkada bat eman dit. Ara. Ez dago... Bizirik zaude, bai, eta gainera bera oso posizioan, Espainiak emanago, hori gertatu zen, Espainiak Maltari irabazizion gauean. Partidua elkarren ondoan ikusi genuen, berak noski... Gol de señor izan zen famatu orduan, esatari hori izan zuelako, gol de Aramendi izan zen orduan, ez? Bueno, ni han egon, partiduari ez nion baterik kasurik egiten, baizik eta aldamenean euskan Amedori eta Michel Dominguez egiten nien kasu, eta, bueno, nahiko, baina, bueno, hor, esan larruagatik horrela bizirik arriskuri bentsat ez nuen ikusi jende pila baten artean geundelako eta baina, baina. Une horretan, ez, baina ikerketa luzatu zenuten eta hori bideratu zenuten edabideetara. Bai, eta gainera, bueno, alde horretatik nahiko txukun atera. Zen, galen zerari buruzko lehenengo liburua gutxi gora bera neuke idatzi nuen, esateko, pseudonimo batekin eta zerarekin, eta begira, urten bueltan liburura berrirakurriz, hobetu liteke, noski, baino idatzitako guztiak aguantatzen du. Hori liburu batean badekizu... Horrenbeste urteren buruan ez da gutxi. Bai, eta orduan, bueno, galekoa pasadizo bat izan zen, alazta guztiz ere horrek ikuspegi zabalago bat eman zidan ikuste, bueno, estatu jarduera deituko genuken. Gaur egun kloakak edo deitzen dituzten, estolderiako zera horiek, bueno, lehendik ere bagenek egun, frankismoa hori zala etzen zerarik, baina frankismoaren jarraipenak zenbaiti... Eta PSOEk hortik joko zuela, hainbatek ez zuten uste, zuek hasieratik ikusi zenuten argi. Bai, baina esan behar da, nik benetan PSOEren implikazioa sinetsi nuen egun, epoka horretako egun ez jakin batean nun deskubritu nuen Amedo etzela apodo bat, zeren eta nik lehendabizi izena zeratu nuenean, pentsatu nuen, izen faltsua da, Michel Dominguezena zer esanik ez, izen frantses bat, apellido espainiar batekin, eta zer. Eta gero derrepentean, egun batean, poliziaren eskalila eskuratu nuen, eta behiratu zeteko zuen, ostras, bere izenarekin ari dituk. Eta hori ezin ziteken egin agintariak. Eta orduan konturatu nintzen, nire haurtzaro politiko periodistikoa orduan amaitzen zela. Inuzentziaren aroa joan azela. Garai haietan, bueno, MK-an zeni arduten, eta MK-ak herri batasunarentzat eskatzen zuen botoa, baina jarrera kritiko batetik, ez zen jarrera erosoa izanen. Bai, baina, bueno, ni partidaren barruan ere izan diteke nolabait bertso libre bat edo horrelako zerbait nitzela. Da, nik usten dut nire alderdik guztiek oratuko nautela, alderdiko sektore euskaltzaleko, euskaldun eta sentimentu nazional eta zerarekin oso implikatutako zera bat. Aldi berean, mordea, esan behar da, segurazki, etarekin kritikoenak geukinela, besteak beste. Ez gen niolako ikusten atera bide estrategikorik. Eta burruka armatuak egiteko motiguak baino gehiago behar izaten da estrategia bat eta estrategia irabazle bat. Eta nik egia esan 70ko hamarkadaz geroztik etari ez nion estrategia irabazlerik ikusten. Eta horregatik iruditzen zitzaidan burruka armatua luzatzen joateak kalte gehiago egiten zila movimentu guztiari, zerari. Baina, bueno, uka ezina zen alde berean, horrek itxasmin sozial bat zeukala, eta horrek eraman zuen MK, berez, bueno, nazionalismoaren oso txaia eta zera zena, aldiz, bueno, soziopolitikokin nolabait esateko. Beste ardatz bat izan zitekeen, austuraren aldekoa versus erreformistak, edo iraultzaileak versus erreformistak, eta hor kokatu zenuten zuen burua? Bai, hori, baina debate hori 70ko hamarkadan egin genuen, eta nik usten dut, ohartzen lehenengoak izan ginela estrema ezkerrean edo, bueno, frankismoaren erreforma bat zetorral zeren, eta oain jendeak aztu egiten du, baina pentsamendu klasikoak zioen frankismotik iraultza baten bidez bakarrik ateratzen zala. Eta, bueno, Portugalek erakutsi zigun hori etzala horrela, eta orduan, bueno, eguneratu egin genuen geure mentalitatea. Oain, eguneratze horretan, bueno, guk lehentasun bezala ipini genuen,
ez txertatzea sistema berria. Besteak beste sistema berriari izugarrizko gabeziak ikusten genizkiolako, orain oso nabarmena direnak eta edozein analistak esaten dituenak, ez? Etzan etendurarik izan, indar represiboak eta zerak mantendu egin ziren, epaileak, zera, bueno, hori gure idatzietan dago, ja, 70 Dena dela fokoa zabalduz, ez? Esaten hon, bueno, jarrera kritikoa etarekiko, aldi berean HBren aldeko botoa eskatuta etzen erraza izanen. Nik gogoan dut, etak borroka armatuaren amaiera iragarri zuen egunean, bestein batetan bezala, Euskal Herri Irratian iritzi eman zenuela, analisia egin zenuela, eta esaldi bat geratu zitzaidan hiltzaturik. Bueno, bestein bat gauzaren artean, espero dut, honi esker, etorkizunean, Euskal Herrian disenso politikoa edo desadostasuna edo desberdin pentsatzea, ez ateratzea horren garesti. Bai, bueno, hori arazo zahar bat da, eta arazo zahar horrek usten dut osagai desberdina dauzkala. Alde batetik, nik frankismo oso eskola txarra izan zen horretarako. Klandestinitateko politika gintzak baditu bere bertuteak, besteak beste irakusten dizula zeure buruarekin exigente izaten, baina baita ere baditu izugarrizko galbideak, eta horietakoa da, informazio gutxirekin aritzen zen, eta batez ere sektarioa izatea normaltzat hartzen duzu. Eta hori ez da bat ere ona, ez orduan, eta batez ere geroztiko politika gintzan honetan. Eta nik usten dut, Euskaldin, oroar, baina ezkerra bertzalean nahiko bereziki sektarismoa arazo handi bat dela. Gero gainera esango nuke hori oso espainola da. Hau da, eta gaur egungo politika gintza espainola, sistemaren barrukoa, instituzionala, izugarri sektarioa da. Zer da sektarismoaren definizio nagusia? Nik laburtzera joan da esango nuke, norberak bere buruari ipintzen dizkion arauak bestentza balio ez dutenean, eta beste ipintzen dizkien arauak norberarentzat erabiltzen ez dituenean, horrari zara sektarismoan zeratzen. Eta orduan, azken finean politikan, eta segurazki bizitzaren beste alor guztietan, hau da, bestentzat balio duena, zuretzat ere balio behar du, eta zuretzat balio duena bestentzat ere izan behar du. Eta horrek asko erakusten dizu, ez dakit tolerantzia dan, ez dakit nagikeria dan, behar bada gerragintzarako oso txarra izango da hori, baina, bueno, herrigintzarako oso da. Etaren desagerpena, aipatzen ari ginen, horrekin batera desagertu da Euskal genero, kazetaritza genero bat, etaren agirien analisia, eta hor, exegeta ikaragarria zinen. Niko gogoan dute testua irakurrita, batzutan bazenekila nork idatzi zuen, edo nongotarra izan zitekeen, edo... Bai, bueno, a ber, horrelako dokumentu asko ez ditu esku bakarrik idazen, baina, bueno, bak izun norbait dela, idazkaria, txesateko, eta orduan, hori jakiteak asko laguntzen du. Eta analiz testuala garrantzitsua da, zeren eta klabeak egoten dira, eta zera. Gero gainera, nik bizitzan itzulpen pila bat egin dut, ia denak gazteleratik euskerara, baina alderantziz ere bai, gaur egun, eta itzultzaileak badakizu originalaren autopsia egitera behartzen zaituela. Hau da, askotan originala egin duena jabetu ez den gauza asko ikusten ditu itzultzaileak, eta nik deformazio hori aspalditik daukat, eta, bueno, bai, etaren komunikatuak aztertzeko asko laguntzen zuen. Beñat Gaztelu Mendik dio, bertsolaritzan indarkeria azkarregi kendu dutela gaitegitik edo ateratzen dituzten gaietatik eta gauza interesgarri asko daudela oraindik esateko. Euskal kazetaritzan kendu da, ez da kendu, gauza asko geratzen dira indarkeriari buruz esateko, nola da? Bai, esateko gauza asko geratzen da. Hau da, fase historiko hori oraindik asko harakatu beharra dago, besteak beste gezurra badirudi ere egiaren parte txiki bat, besterik ez. Eta beste batzuetan gainera egia ezagutzen dugu oso desitxuratuta, edo faltsitxuta, edo zeratuta. Beraz, historia idaztea, oraindik egin beharreko lan bat da. Segurazki bertsolariena beste arazo bat da. Bertsolaria hori egunerokotasunaren oso gainean aritzen da normalean, edo ia gero bestela, ez dakite trascendentzia mistiko poetikora edo jo dezake. Baina kazetariak hortzeratu beharko luke, argitu ez diren mila gauza daude gure herriaren iraganean, eta gero argitu diren edo argit dauzkagula uste dugun askotan,
ez dugu, datoen parte bat bakarrik ezagutzen dugu. Idazten diren gauza hautzen niri lotxa ematen diat. Aurreko batean, Elisabete Garmendiak esan zidan, presoen afera konpondu artean, bera ez dela eroso biziko gizarte honetan. Hori dudarik gabe, baina bere bakarrik ez nik usten dut hori askorik gertatzen zaigula. Hemen badaude oraindik arazo soziologiko eta soziopolitiko mordo bat kitatu beharrekoak, argitu beharrekoak. Eta bueno, presoik, lehen esaten izunaren arira itzuliz, ez? Etako presoei aplikatu behar bali mazaie, beste gauza batzuetan, erabili den logika berbera, denak aspaldi kalean egon beharko lutzikete. Edota alderantziz. Eta presoei aplikatu zaien kode penala eta errepresioa. Beste guztiei aplikatu behar zaie, hemen gauza asko daude, inoiz gitatu ez direnak, eta urte askotako kartzela eta miseria askorekin enpaztu beharko luketenak. Beraz, alde horretatik, edo bat, edo bestea. Baina ezin dena da, batzuentzat inbutuaren alde estua eta besteentzat zala. Eta beste kontu bat, elkarrizketa hau egin eta egun gutxi batzu lehenago, eraso egin diote, zera Gregorio Ordóñezen omenezko zera bati, plaka bati. Bai, eta horrelakoak sektarismoarekin lotuko nituzke, ziurtzat emanez hori dirudiena dala. Ni batzutan hori sinistea kostatu egiten zait horrelakoak, zeren eta azken finean horrelakoak ez dira argitzen. Eta argitzeak esan nahi du jakitea. Bandera faltsuko erasoa izaten aldela? Izan dira herri honetan, hori baina askoz gauza larreagoak egin dira bandera faltsuarekin. Eta beste gauza askotan izatezu, zenbait gauza prentxan agertzeko baino zerbaitetarako egin dira. Hau da, zera bat, plaka bat pintatzeak badauka zentzurik zerbaitetarako baldin eta espalimala zeure txarkeria prentxan ikusteko. Ez dakit, nik horrelakoetan prentxaren ardurari ere deituko nioke, eta zera, eta geho batez ere, bueno, hemendik hilabetera edo 3 hilabetera esan, zer dakigu honetaz, edo hau erabat aztu egin da? Nazioarteaz apenas hitz egin dugu, Mikel, zure iritziak entzun ditzatela Euskadi Irratian, ez da? Denboraldetik larri baikabiltza. Bueno, nazioartea hor dago, baina sekula baino beharrezkoa gala nazioarteari begiratzea, da, alde batetik, gero eta hurbilago gaude edozer gauzatatik. Mundua gero eta txikiagoa da, estutzen ari da. Eta orduan balioztuna da, alde batetik, ez jabetze esate baterako zer gertatzen da Asian, eta gero, ez dakit hildako batzuk eta zera batzuk hasi direlako dardarripini, eta txinora bazkaltzea joteari ustea. Hori ez da betzen zuzko. Venga, galdera bakarra egin izun nazioartea, hemen ja lankidea baita euskat, ez da sartzen. Zeinek akabatuko gaitu lehenago koronavirusek ala Trumpek? Ez, nik usten dut euraldiak edo, klimak aldatuko gaituela, nik usten dut, eta horretan Trumpek zerikusi gehiago dauka behintzat sortzearen aldetik, eta koronavirusak zerikusi gehiago dauka ondorioen aldetik. Hau da, klimak akabatuko gaitu, ez dakit koronavirus edo zango virusarekin, baina gauzak ondo egite espalma ditugu, etorkizun beltzaukago. Beti bezala plazera argigarria zurekin solasean aritzea, Mikel. Ez da horren besterako. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.